Diseño de fachadas de madera ikastaroan egingo duguna izango da gai honen inguruan sortzen diren kezka nagusiak ikertu eta horien inguruan aurkezpen batzuk egingo dira. Egurrezko fatxadek interes handia pizten dute, baina interes handia pizten duten berdin hortan kezka batzuk ere edo zalantza batzuk pizten dituzte. Orduan, egingo duguna izango da alde batetikan egongo dira aurkezpen teoriko batzuk, non pixka bat aditzera emango diren zeintzuk diren diseinurako irizpide nagusiak, zeintzuk diren adibidez suteetan fatxadek izaten duten portaerak, eta ondoren egingo duguna izango dira aurkezpen praktikoagoak proiektu erreal batzuk ikusiz. Horrekin, arratsaldean gainera egingo duguna izango da horietako proiektu pare bat bisitatu eta gertutik ikusiko ditugu proiektu horiek eraiki zituzten arkitektoekin zein izan den beraien jarrera eta zein egoeratan aurkitzen diren gaur egun fatxada horiek.